ongietorriak, egunon eta ongietorriak izan zuitezte guztiok. Beasaingo udalaren izenean, eskarrak emanen izkitzueke, parte hartzaile guztioi, epaimaian gogor lanean aritu zareten guztioi, ikasle, guraso eta nola edo hala, gaurko sariketa hau hemen eukitzagatik lan egin duzuen guztiagatik. 34. urtea dugu, 34. edizioa dugu, eta guztion parte hartzeagatik izan ez balitz, ez ginateke gaur hemen izango. 12 urte arteko Beasaindar ikasleak eta 12 urtetik gorako Goierri edo eskualdeko ikasleek hartu dezakete parte lehiaketa honetan, eta guztiei, eskerrak emanen izkieke bere lan eta aleginagatik. Euskeraz idatzi eta euskeraz sortzeak duen garrantzia kontutan hartuta, hori da lehiaketa honen helburuetako bat, motibagarri izatea euskeraz idatzi eta euskeraz sortzea, eta zentzu horretan zuei guztioi ere nire eskerrik beroenak emanen izkitzueke. 1989an sortu zen jada Beasaingo idazlehiaketa, eta ordutik honea, idazlehiaketak bere bilakera izan du, baina badauka bere lekua, ez? Bai Beasaindar edo Goierritar ikasle hoiengan. Euskera baliatuz, euskera erdigunean jartzen duela. Eta euskera erabiltzea garrantzitsua da, baina euskera erabiltzeaz gain garrantzitsua da baita euskeraz idaztea ere. Eta gure buruan ditugun burutazio horiek paperera ekartzea, horrek lortu baitu gure hizkuntza euskera bai gaur eta bai etorkizunean hilezkor izatea. Zoriondu nahi ditut, zuek zaudete hor, saritu bezala, baina baita ere parte hartzaile guztiok, ez? Izan ere, zuek eukidezute, zuen atrebentzia, ez? Euskeraz idatzi, zuen irudimena dantzan jarri eta zuen hitzak hortxe, ez? Idatziaz, eta guztion artean euskararen aldeko nolabaiteko hazia ere indegulako. Beraz, ohar bezala eta bukatzeko esan, gaur hemen aterako diren argazkiak eta editatuko diren bideoak, datorren astetik eskuragarri izango ditugula Beasaingo udalaren webgunean, 3 bikoitz, beasain.eu helbidean, eta besterik gabe, ekitaldi hasiera emanez, gozatu dezazue, eta zorionak denei eta eskerrik asko. Egun on denoi, eguerdion, eta ongi etorri, Beasain idazlehiaketaren 34. edizio hontara, bai? Ni gaur pozik nau, oso pozik nau, kontentu, eguraldi ona dao, euskiatea da, leku zoragarri batean gaude, hementxe, Igartza jauregian, eta pozik nao hemen jende asko ikusten detelako, bai? Jende gazte asko ikusten detelako, eta denek hizkien inguruan bilduta, letren inguruan bilduta, bai? Eta nik, Leirek indun bezalaxe, zorionak ematen hasi nahiko nuke, bai? Sari banaketa hau. Zorionak alde batetik antolakuntzari, udaletxeari, epaimaikideei, ikastetxeei, parte hartzeagatik, teknikariei, langilei, eta batez ere zuei, idazleei, bai? Ze idazlerik gabe, ez genuke izango horrelako sari banaketarik, horrelako idazlan ederrik, ze benetan ederrak dira egin dituzuen idazlanak, eta, Leirek esan duen bezalaxe, ez bakarrik sarituei, idazle guztiei, idaztera ausartu zareten guztiei zorionak eman nahi dizkizuet. Idaztea gaur egun, ez da holako modan, ez da? Idaztea ez da trending topic. Idaztea ez da guai. Idaztea ez da mainstream, edo esaten den bezala, ez? Gehiago esango nuke gaur egun idaztea dela random, ez? Zer ni okurritzen zaio esatea, ez ni, atxaldean idaztera noa. Horregatik eman nahi dizkizuet zorionak eta eskerrak idaztera ausartzeagatik, bai? Hala ere, hemen zaudetelako. Eta, badakit nik gaur erreflexio eguna dela, baina aprobetxatu hemen atril ederra hau daukatela eta txaketa politia hau eta pixka dotore etorri naizela, mitin txiki bat egin nahiko nuke, ezta? Manifestu bat irakurri nahiko nuke. Eta hementxe daukat, deskubritu berri dudan liburu ederra hau, izkien alde manifestua. Goiatz Labandibar eta Iñaki Zapirainek egina, ilustrazio ederrekin.
Eta hementxe, topatu ditut, idazlearen 10 pauta edo idazlearen manifestua osatzen duten esaldi interesgarri batzuk. Eta zuekin partekatu nahi ditut. 1. Irakurtzen dudalako naiz idazle. 2. Ez dut lotxarik sentituko idazten dutenarengatik. 3. Edonon idatziko dut. Horrek esan nahi du edonon, Sukaldean, komunean, etxean, eskolan, futbol zelaian, edonon. 4. Idatzitakoa gordeko dut. Ondo gorde, bazpare. Eta copyright jarri batzutan, importante izaten da. 5. Nire imaginazioan dena da posible. 6. Idatziko dut banaka, idatziko dut binaka, eta idatziko dut taldeka. 7. Gogoa dudan guztietan idatziko dut. 8. Idazten dudana partekatuko dut. 9. Idatziko dut bakardadean eta jende zinguratuta. Eta bukatzeko 10, eta garrantzitsuena, idazlea naizela aitortuko diot neure buruari. Sinistu ezazue, idazlea zarete. Eta oso ondo egiten duzue gainera. Ederki manifestua hau irakurrita, nire aldarrikapenak eginda, sari banekateri ekingo diogu. Eta, lehenengo eta behin, E eta F mailekin hasiko gera. E eta F mailatan, epaimaikide izan dira Maider Agirre Gurrutxaga, Inigo Perez Mujika eta Ekaitz Goikotxea Asura Barrena. Eta botorik gabeko idazkari lanetan, Ane Barandiaran Lizarralde izan dugu. Hasi gaitezen F mailarekin, 2014 eta 2015 urteetan jaiotako ikasle beasaindarrekin alegia. Sariak Ekaitz Goikotxea epaimaikideak emango ditu. Beraz, Ekaitz, ongi etorri. Beno, lehenengo aipamen sariekin hasiko gara. 3 aipamen sari ditugu, 25 eurotan bakoitza. Idazlana, iraganera bidaia, egilea Aiora Hernández Ortouz. Hemen daukagu Aiora, igo! Txalo bero bat, oso ondo. Bigarren aipamena, Joane Enpartantza Margari, gorputz perfektua idazlanerekin. Haupa, Joane. Zorionak. Eta 3. Mohameden bidaia, Naia Irati Plasentzia Kaiza. Haupa, Naia. Bueno, eta gogoratu lehen aztu zaite esatea, amaieran, ekitaldiaren amaieran argazkiak egingo ditugula taldeka deno batera, hemen askar-askar, beraz ez joan ez aldegin, sari hartuta. Eta sariekin hasiko gara, F mailako sariekin. 3. saria, 30 euro eta oroigarria, Loitzune Iglesias Anuntzibai, Amona eta Ostadarra. Zorionak, Loitzune. 2. saria, 60 euro eta oroigarria, ongietorri beasainera. Maili Eskalera Mintegi. Txalo bero bat! Oso ondo, eta lehenengo saria, txan, F mailako lehenengo saria, 80 euro eta oroigarria, munduko gauzarik preziatuena. Adei Marteles Sánchez. Zorionak.
Osondo, mila esker, Ekaitz.